Bueno, ba, ni jokin lakaien naiz, 18 urtez jakintza ikastolako irakasle izan naiz. Komentatzen nun bezala, sartu nintzen nire kimikako profila zala o profilaren gati, baina 18 urte hauetan, nik uste landu ditu dela arlo guztiak kimikak enduta. Matematikako irakasle izan naiz, fisika, marrazketa, teknologia. Hori bai, beti 18 urtetan beti egon naiz teknologiatik gertu. Eta beti nire asmoa izan da teknologia gela barruan erabiltzea. IKT dinamizatzaile bezala 10 urte egin ditun eta katxarreatzen ibili baino gehiago nahi nuena izan, ba probatu. Nola erabili baliabide horiek eskolan eta nola saiatu eskolaren aldaketa, nola eragin aldaketa hortan baliabide horiekin. Eta pixo nire historia da. Askotan komentatzen da hor saretan eta gabiltzan askotan entzun dugu gaur egungo eskola sistema dagoela gizarte industrial bateako pentsatuta, ezta. Orduan garrantzitsua zen ezagutzak transmititzea, garrantzitsua zen irakaslearen ezagutzak ikasletara heltzea, ze azken fin irakaslea zen informazio iturri bakarra, eta guzti hori gertatzen zen, ba, gela konkretu batean, tresna konkretu batzuekin eta metodologia jakin batekin. Baina nik uste garbi dagoela gizarteak aurrera egin dula, gizartean aldaketa asko egon direla, eta eskola ba, gizartearekin bat aldatu egin behar dela, ezta. Aldatu dira tresnak, lehen aipatzen dituenak, aldatu da informaziorako sarbidea, gaur egun inoiz baino erresiago lor daiteke informazioa, behar bada baita aldatu dira ikasle eta irakasle lehen arteko harremana, gela barruan nola, elkarrekin nola gauden, eta gari batean nolako esperientziak, nola lan egiten zen irakasle eta ikasle artean oso desberdina da gaur egun, baina metodologiatan, uste dut, hor gabiltzala pixka bat atzeratuta. Gauza berri asko ditugu eta metodologian oraindik osatzen ari zaigu berritzea. Badaude hortikan proposamen batzuk, hasi dira poliki poliki gauzak aldatzen. Batzuk dira, bueno, uste gero galdetarria zelo baina. Badaude aldaketa batzuk dira oinarri pedagogiko sendori gabekoak. Beste batzu badaukat, beste sustrai bat orrazpian eta orduan, bueno, ba poliki poliki badagoaz aurrera. Gertatzen dena niri iritziz azkarrago joan berko ginetek, baina hori da betiko ez da behar. Batzurentzako aigia, eta beste batzurentzako aigia, baina gutxi. Orduan, bueno, nik uste aldaketa badatorrela, ez dakit noaino, noiz arte, osea, ez dakit zenbat denbora beharko duen honek pixkat, benetan eskola guztietan agertzeko. Hori da, oinarria. Zene dut, azken finean, nirengo gauza pentsatu gara duena eskolaetan da, eta gobernuak ere ala beharko luke ikia, da, zer da gaur egun bizitzarako gaurko gizartean, zer da gaur egun bizitzarako prestatuta egotea. Noiz gaude bizitzarako prestatuta, ze gaitasun, ze talentu edo ze jakintza eduki behar ditugu gaurko bizitzarako prestatuta egoteko. Hori da lehenengo galdera egin beharko genukeena hezkuntza munduan. Horren ondoren etorriko litzateke, bueno, eta horrela prestatuta, ikasleak horrela prestatuta bialdu nahi baldin baditugu, ze perfil moto eduki beharko lukete derrigorrezko eskola bukatzen dutenean. Eta horrekin beharko genituzke, ezaugarri batzu definitu. Eta ezaugarri horien lorpen maila edo nolabait bermatzeko, ba, irizpide batzuk zehaztu. Irizpide horien jarrepena egiteko, ebaluazio sistema bat egituratu beharko nuke. Eta hor, hortik abiatuta, pentsatu beharko nuke. Ebaluazio hori erantzuteko, ze metodologia mota desberdin erabilik beharko nituzke gelan. Helburuetako bat baldin bada, ba, hainbat ezagutza arlotan, jakintza batzuekin ikaslea joan behar direla bizitzara, ba, beharko nuke ebaluazio sistema bat jakintza horiek bermatzeko, eta metodologia batzuk jakintza horiek ikaslek eskuratu alizateko. Bai? Ez dago metodologia bakarra. Segunda ze irizpide bilatu nahi ditugun, metodologia desberdinak erabili beharko ditugu. Kontua da, nire iritziz behintzet, oso zentratuta gabiltzela eta guztia batez ere bigarren hezkuntzan, eskola horrean eta lehen hezkuntzan gauzak desberdin funtzionatzen dute, baina bigarren hezkuntzan eta batxiergoan, oso zentratuta gaude gare bateko metodologia akademizista unidirekzional hortan. Hori uste aldatu behar degula, ze gizarte aldatu da eta gizarteako prestatuta egotea gaur egun oso desberdina da. Ordan, pixkat hori izan behar du muina. Eta ebaluazio sistema egituratu eta ondo pentsatuko ebaluazio sistema bat daukan erakunde batek edukiko ditu metodologia berritzaileak seguru. Osea, seguru. Batak besteak ekarri behar du. Normalmente gertatzen da alderantziz. Azten dira saltxeatzen metodologia berriekin oso ondo jakin gabe gero zer ebaluatu nahi dugun. Eta hor sortzen dira konfliktoak. Nire bilakaera uste izan dela irakasle askoren bilakaera. Ni sartu nintzen irakasle nire eredu metodologikoa nik jaso nuena izan da. Alegia, ni sartu nintzen formazio pedagogiko sakonik gabe. Beraz, bueno, nerekin, nire irakasleak egin zutena, nik errepikatzen nuen gelan. Nire ez dut orduan irakasle hona izatea zen,
bueno, guzti hau, bentele mezortzi urte edie, bai? Zorionez gauzak aldatu dira. Nere, nere zago irakasle hona izatea orduan zen, ezagutza batzuk edukitzea, kontzeptualki materian kontrolatzea, eta gero, gelan, gauzak azaltzerako orduan, ba, azaltzeko gaitasuna edukitzea, komunikatzeko gaitasuna. Hori zen niretzako irakasle hona. Eta horrela urte asko pasatu nitun. Gero derrepentean, bueno, ba, teknologia munduan sartu nintzen, 2006, 2007 urte horietan baliabide berri pilo bat sortu ziren informazioa kudeatzeko, informazioa bilatzeko, informazioa sailkatzeko, berrerabiltzeko, eta orduan hor pentsatu nuen, hori izango zela eskolaren aldaketa ekarriko zuen izango zela teknologia. Eta orduan, ba, bihurtu nintzen teknologia zale amorratu batean. Eta nire asmo bat izan, ba, teknologia sartu, teknologia sartu, teknologia sartu, honek ekarriko dulako aldaketa, ez dakiz zer, berrikuntza. Eta urteak pasatu ziren, eta konturatu nintzen, ba, hori ere nahikoa etzala. Osea, nire materia behar bezala menperatzen nun, teknologia eta nahiko trebea nintzen, baina enegoen erabat asetuta nire lanarekin. Eta okerrena zen, nire ikasleak ez nituela ikusten prestatuago horregatik, ez da? Eta azkenen konturatu nintzen, ba, baliabide berriak erabiliz betiko edukiak lantzeko, betiko metodologiarekin horrek hor zerbait krak egiten zula. Eta orduan, falta zitzaidan hirugarren hankaza metodologiarena. Bueno, entzuten ziren, metodologia aktiboak, metodologia moto desberdinak hor multzortan sartuta, eta probatu nahi nuen. Ikasten ari nintzen hori eta ezagutzen ari nintzen hori, ba, probatu nahi nuen. Eta holaxen sartu nintzen diversifikazio kurrikularreko talde batekin lanean, eta hortxen hasi nintzen ba, metodologia berri horiek probatzen. Pixkat nire kabuz. Ba, zer ebaluatu nahi nuen garbi neuken, baina gauza batzuk aldatu nahi nituen, den dena oso ondo lotuta hasieratik ez daukazu. Egia da, bueno, ba, ebaluazioa definitu ondoren hasten nintzen gela barruan gauza probatzen, eta hor konturatzen nintzen ebaluazioan gauza batzuk aldatu behar nituela, baina bueno, azkenen eginez, eta praktikatuz, eta proiektu berria martxan jartzen, ba, konturatu naiz gakoa hor dagoela. Hori aldatzen ez den bitartean, berdin dio, 1000 tresna, 1000 tablet, 1000 blog, 1000 laser inprimagailu, edo nahi direnak eukitzea. Azkenean, baliabideak etorriko dira berriak, ikasleak aldatuko dira mendik urte batzuta, baina metodologia aldatzen ez den bitartean, eskolak ez du bere funtzioa beteko. Printzipioz, espazioa, denbora eta informazioa bezala dira ikasleekin partekatzen ditugun intangible horiek, ukiezin horiek, ez da? Denbora pixka pasatzen dugu aurrekin gela barruan, espazioa konpartitzen dugu, eta espazio horretan egoten da informazio trukaketa bat. Norabide bakarrean batzutan, eta bitan askotan, bai? Metodo aldatzen baldin badezu eta baliabide berriak sartzen baldin badituzu, askotan, baliabide berri horiekin lan egiteko behar dituzu entorno fisiko, ingurune fisiko desberdinak. Askotan, baliabide beraiek eskatzen dutelako. Adibidez, bere ikastolan sartu ditugu laser ebaki gaiuak, edo eta impresorak, edo eta adibidez, fresatzeko makina txiki bat, eta bueno, ba, dituzten ezaugarrien gatik eskatzen dute espazio zati propio eta berezi bat. Gertatzen dena espazio hortan bertan ere egiten dira beste lanketa mota batzuk hoiekin zerikusiaz dutena. Ordan azkenean konturatzen zena za, da tresna hoiek txertatu nahi baldin badituzu zure eguneroko lanean espazioak egoera tresna hoietara egokitua egon behar dira. Eta tresna hoiekin ere metodologia desberdinak erabili behar baldin badituzu, metodologia hoiek ere eskatzen dute espazio berri bat. Teknologiaren kasuan, egin izan deguna da, ba, kolaborategia sortu genuenean, pixka desberdin du, bi lan mota desberdin, nolabaiteko lan zaratatxua, lan zikina, hautsa eta sortzen duena, eta bestaldetik, ba, lan ordena gehiokin lana, diseinu lana, lan isilia nolabait esatearen, eta zikintzen ez duena. Eta horren egin duen, batez, lehenengo gozan garri izan zen, bi espazioek banatzea. Eta gero ba, bueno, ba, adibidez arbela aldatu genduen, pareta bihurtu genduen arbela, eta don paret oso bat jarri genduen arbel zuri moduan. Saiatu ginen mailak eta aulkiak mugikorrak izatea, ba, batzuta makarkako lana egiteko, bestatuta taldeko lana. Eta, bueno, ez dakit, pixka bat, ba, hor estatu batuetan, eta ikusten dira horrelako espazio berrietan edo, egiten denaren pixkataritik, ba, hori aldatzen saiatu ginen. Eta egia da, espazioak aldatzen diranean, barruan ikasle eta ikasen artean dagoen harremanare erabat aldatu egiten dela. Nik uste ikasleek eskertzen dutela ohiko lau paretetik irtetzea eta beste espazio batzuetan lan egitea. Inkluso kanpoan ere bai. Bai? Orduan, bueno, ba hori da, uste eta azkenean dena dijola lotuta. Tresnak, espazioa, metodologiak eta harremanak.